Google Meeten bideo bat grabatzeko, hemen klikatuko dugu 3 puntutxoetan, grabatu bilera. Ez bazaigu agertzen, hitz egin behar duzue zuen administratzailearekin aukera hau aktibatzeko. Ematen diogu, ez ahaztu parte hartzaile guztien baimena behar dela onartzeko, eta baimena izandakoan onartzen dugu. Momentu honetan grabatzen hasiko da, eta hemen goian botoi gorri bat agertuko zaigu. Badago grabatzen. Grabaketa amaitzeko, berriro 3 puntutxoetan emango dut utzi grabatzeari. Eta horrela grabazioa amaituko da. Berriro klikatuko dut utzi grabatzeari, eta badago. Grabazioa non agertuko da? Zuzenean bilera sortu duen posta elektronikora helduko da, baina minutu batzuk pasatu ondoren. Hemen dago. Horrez gain, gure Driven ere gordeta egongo da Meet Recordings karpetan. Karpeta hau zuzenean automatikoki sortzen da. Ikusiko duzue non dagoen karpeta. Nire unitatearen barnean agertzen da karpeta hau, Meet Recordings. Bilatu eta hor barruan egongo da grabazioa.